Futbolean, ahoz-aho dabilen munduko txapelketa da futbolarien hitzordurik nagusiena urtetik behin jokatzen den hori, eta oraintxe bertze kateetan ematen ari direna, baina badakitzuek nahiago duzuela haunitzez ere gurekin egotea. Horixe, futbolean hori, eta abesbatza arloan berriz Grand Prix deitzen den lehiaketa, ez du telebista saioekin zer ikusirik, datorren larun batean Grand Prix horren nik atzerriko hizkuntzetik datozen esaldi horiekin eta hitz horiekin nola biltzen naizen, ezta? Bueno, horixe, finala heldu den larun batean jokatuko da, Tolosan bertan badakizu zeinen harreman estua duen Tolosak eta abesbatzek, ezta? Baina Tolosa ez da abesbatza mundua murgildurik dagoen Euskal Herriko herri bakarra. Errenteriako Landarbaso abesbatza Hungariara joanen da helduden hilean, mundu mailako lehiaketa garrantzitsu batean parte hartzera. Bela Bartok deitzen da lehiaketa hori, Espainiar estatuko ordezkari bakarra edo, estatu mailan bera izanen da bakarra. Andoain, Lezo, Oiartzun, Errenteria, Donostia eta inguru hortako gazteek osatzen dute abesbatza hau, eta Irenek Landarbaso abesbatza entseguan edo prestatze saioan harrapatu du. Eta hori da hori ongi abestea. Hasta guaz. Hungariako lehiaketa internazionalea joango gea, Debrezeneko Bela Barteko lehiaketa da, Grand Prixeko lehiaketa barruan dago, han bertan bi modalidadeetan parte hartuko dugu, alde batetikan polifonia arloan eta bestetikan folklore arloan. Guztira, 7 obra, maila altuko obrak eta nahiko lan bai. Garren urtean ja Italiara joango ginen aretzoa, eta ja segidan etorri da dena 2004an Austrian egon ginen, lehen urtean Goritzian eta Belgikan, eta Gran Prixakoa, baina nibela berdintxua zen, eta urten Hungarian orduan ikusi jado progresio bat dagoela, eta urtez urte bentsat nivel hortan mantentzen gehala, ez da hori importantia da. Dare guztien juzu beste koroak, ez? Munduan zarrola kantatzen da, eta zen maila dago. Eta zein bidea batzutan ez, esan dut jode. Eta Euskal Herrian zer maila daukagu? Euskal Herria herri txikila da. Eta bera zain herri txikila izateko, mendauden Euskal abesbatzak izugarrizko maila daukate. Lanetik antetzen zea, eta hastian zehar, batzuk gaude dantza ikasten, beste batzuk txalaparta ikasten, eta orduan badiltzen gai larunbata goizetan, beste giltzen dira astearte arratsaldetan eta ostegun arratsaldetan, eta horretaz gain, dago ensaioa. Orduan, suporatzen du lan bat. Zailena, gehien bat, kanpoa joten gehan, eta ikusten dugunean, zehazpiegiturakin joaten den koro asko, ez? Zertzen zortan zailena da, igual laguntza horiek lortzea. Guk ez dauko azpiegitura hori, orduan, gure aldetik inberten lan bada, instituzutera junda, edo kontzertuak eskainiaz, diru bat biltzea, diru hori gero erabiltzeko bidaietako, gure gastuetarako, ez? Hitz batean esan da, behar badai izango genuke dinamikoa dela, oso dinamikoa. Ilusio handiko taldea da, ni askotan egon behar dut hor beraiek animatu nahian, baina askotan beraiek dira nahi animatzen didatena, ez? Kaliforniara joteko asmoa dago. Eta han bertan zer egin behar duzu? Bueno, han festival bat dago, konkursantzeko bat eta parte hartzekotan gea. Erronka gogorra gaina, beste azpigiturra ditikan beste eskaera batzu daude, ez? Kalifornia aurretikan daukagun asmoa da baita ere disko bat ateatzea. Behar bada igual izan daiteke gure saririk politena. Nolapait gure musika halako diskotxo batian ondo gordetzea. Zorterik handiena opa dizuegu, animo.